Kaixo guztioi, ariketa honetan, irudian ikusten dituzuen 3 pieza hoiekin lan egingo dugu. Goiko pieza, erdikoa eta behekoa. Piezak mailatuko ditugu, kasu batzuetan hexaedroekin, beste batzuetan tetraedroekin, eta maila nola refinatu daitekeen modu desberdinak ikusiko ditugu. Gero, piezan arteko loturak. Pieza gorria eta erdiko edo urdinaren artean, buloi bat egongo balitz bezala simulatuko dugu, eta beraz, beraien artean, isa ardatzaren norabidean biraketa bat gerta daiteke. Pieza urdina eta moratuaren arteko lotura, torlojuak egongo balira bezala simulatuko dugu. Goiko zuloak eta beheko zuloak lotuz. Eta azkenik, pieza gorria, zuloak lotuko ditugu. Orain arte, zuloen barne gainazala landatzen genuen, hemendik aurrera, edo pieza ariketa honetan parkatu, beste lotura zehatzago bat definituko dugu. Kontzeptu berdina, zuloak landatu, baino beste modu batean errealagoa izateko eta tentsio konzentrazio gutxiago izateko. Eta azkenik, pieza moratuan, symmetry constraint bat definituko dugu, suposatuz hemen beste zati bat daukagula. Hasiko gara.